egoerak beste aldean jarri zaitu. Andaluzian sortu nintzen ta Rodriguez hiru abizen ikasketetan nola eneukan aski argita aski zen. 20 urte eta anasi nintzen, benemerita zerbitzen, trafikoari paso emanta, goizetik gau izerditzen, ta azkenean Donostiako kuartelera heldu nintzen, eta ordutik lana egin dut intxaurrondoak astintzen. Intxaurrondoak astintzen. Nere izena gorroto duten, ez dakitzen bat familik, ez da izango Euskal Herrian ikusi ez dudan mutilik, galdetzen nien ikezote duk, inoiz hilguardia zibilik, eta hilbaduk zer sentitu duk, neure lankide bat hilik. Galdera hauei erantzun arte, horregongo aiz txintxilik, baina begiak zarratu eta segitzen zuten isilik. Segitzen zuten isilik. Baina heldu da aro berria, nunbait bukatu da gerla, ene zain daude magistratuak, eta auzitegi gela. 2 ordu dira ontaz ta hartaz, galdezka ari direla, eta orain neulago isilik, lehen mutilaiek bezala. Tokatuko zait itzal luzea, zulo bateko kartzela, baina espero dut presidenteak indultatuko nauela. Indultatuko nauela.